Etxera iritsi naizenean, afaltzen hasiak ziren guztiak. Ahizpa nagusiak burlati begiratu dit. Ez esan, berandu zatoz zerbait ikertzen aritu zarelako, ez da hala? Ondo ezagutzen hau, beti nabil galderak egiten eta gertaerak aztertzen. Izan ere, kazetaria izan nahi dut handitan. Bueno, beti idazle bat, hasten da, hori momentu importantea da, hastea nola, bideratzea, nondik nora joan behar duen ipuina, baina gero ja gazte bakoitza, ikastetxe bakoitza, irakasle bakoitza, erabakitzen dute nondik nora joan behar duen historia, eta hori ere prozesu oso, interesgarria da, gero parte hartzen duten guztiak, gero harritzen dira non bukatu den ipuina. Ikastola bakoitza parrafo bat egin zuen eta gaur idazlearekin eta horrela irakurri egin du. Orduan, gure kasuan aurten tokatu zitzaigun Ana Jakaren ondoren idaztea. Horren alde horretatik errezagoa, ze beste batzuetan igual irakurri behar izan duzu ipuin osoa, eta aurten guri tokatu zitzaigun eta ere erantzunkizuna eta ardura ipuinari hasiera emateko Anaren ondoren. Orduan horrela hasi ginen aurten. Bakoitza bere ideiak bota eta gero denon artean onena erabaki. Gaur izan da aurrekin elkartzeko eguna eta baita ere ipuina ezagutzeko eguna. Ikasle asko hartu dute parte, baina haien izenean etorri dira idazle txiki batzuk eta partekatu dituzte idatzitako pasarteak. Orduan ipuin osoa ez dut ezagutu, baina bai pixka bat ikusi dut haiek nola bizi izan duten, ze ilusioarekin idatzi dituzten pasarte horiek eta oso topaketa polita izan da. Hasiera, hasten dela topatzen dutela estralurtar bat, bakarrik esaten dutela abda, gero orain ateratzen da, erronka pasatzen die. Oial barruan argazki makina dagoela, kristala, galtzen duela. Euskarazko ipuinean funk fiction pixka bat egin dute eta orduan hartu dituzte haiek maite dituzten pertsonai batzuk, Doraemon edo Harry Potter bezala eta ipuinean txertatu dituzte. Orduan, badirudi ipuin oso divertigarria izango dela. Emozionantea izateaz gain. Doraemon sartu genuen ze fantasia behar zuen liburu batek, pixka bat umeak divertitzeko Doraemon ze gustatzen zaie eta literatura maite dut eta aurrak literatura murgiltzea iruditzen zait oso magikoa eta gainera giza eskubideen inguruan lan egiteko are gehiago. Gero eta importanteagoa da giza eskubidea aldarrikatzea, giza eskubidea gazteen artean lantzea eta badakigu mundu horretan, mundu hainbeste gerra, orain Gazako genozidioak, Ukrainiako gerrak, orain Sirian gertatzen ari dena eta hori Nafar gobernutik pentsatzen dugu importantea da hori giza eskubidea guztiak, pertsona guztientzat aldarrikatzea eta ze ona den hortarako kultura eta orain ipuin bat idaztea, ipuin bat kreazioen sorrera parte hartzea. Ez egia esateko, egunero lantzen dugun gauza bat da. Agertzen diren berriekin eta gaur egun mundua nola dagoen ikusita, egunero lantzen den gai bat da. Orduan bai izan genuen lotzen zela ipuina eskuz horrekin ere. Denak eskubide berdinak ditugula. Ez duen inporta nola zaren eskubide berdina duzula. Literaturaren funtzio importante bat plazerra emateaz gain dela personoi pentsatzeko ematea, eta bai giza eskubideetaz hausnartu behar da, eta aurrek egitea eta lotzea literatura baloreekin oso importantea iruditzen zait. Azkenean bestela literatur hutsa litzateke, inolako edukiri gabea eta badira modu asko giza eskubideak lantzeko, baina modu oso polit bat da literaturaren bidez egitea. Denon arteko eta denonoko ezagutzeko eta
Giza eskubideetatik borrokatzeko aukera bat. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.